Aupa, bikote. Aupa, bikote. Arratsaldeon. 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 Bueno, ongi etorri, eskerrik asko etortzeagatik bioi. Esker etortzeagatik, bai. Dena prest duzu, Aitor? Ez dakit, amets amerikarrerako edo abentura amerikarrerako? Bueno, ametsa ez, abentura bai izango da. Prest, aurretik papelak eta egin beharko gauza bi gainontzean, nien ez presaka ibiltzeko, maleta bezperan egin eta nahiko izango da. Baina, bueno, paper kontua bai nahiko xelebrea da bai, baimenak eta beste baimenak eta gero PCR-ak eta ez dakiz zer eta hoxe, horrekin bain. Zeintzu azte, Sebastian, ze ekipo joango zarete bertara? Ba, irukorrea. Iruko horrea? Eta zein da hirugarrena? Gubiok eta gure hartzain mutile izango na Xabi Paia itzultzaile eta, bueno. Itzultzailea behar duzue. Bertsoak itzuliko ditu behak bat batean. Sebastian, itzultzailea behar duzue. Itzultzeko, ba. Bai. Etzarete galduko orduan. Saiatuko gea. Nola ez dakigun, noa joan berdeun, eta nun hili berdeun, ez galduko. Lehendik zaudete ja galduta. Hori ez da, erremedio hori gorretako. Itxo horroka beharko deu. Bueno, zentratu gaitezen, Nabo erakundeak antolatuta, bertsolari omenaldi bat egin behar zaie, non eta San Frantziskon, egingo zaie omenaldi hori. Nola sortu da aukera hori, Aitor? Hau, orain 2 urte sortu zen. Bai. 2 urte pasa, 3 urte. 3 urte handik deik aziziala, eta, bueno, orain 2 urte junbergen duen, eta justu gaina, gaur bezala xe, aztezken baten, bai ez azkeneko orduan, eta osteron goizean lehen orduan ez ezkoa. COVID aurrutxe lertu zen, Amerik eta iriste egin ordureko San Francisco baino itxi intzuten, eta bestela eskapa egin duen. Aitor, horrek esan nahi du, ia han gelditu zinetela pandemia garaian? Bai. Joan izan bagina, berez iristen ginen itxirarako, eguerreko ordu bitan izten zuten, da gu ordu bat aurretik izten ginelako. Baina gero, ezin bueltatuko ginen, beraz eskerrak bertan gelditu ginen. Eskerrak haiengatik batez ere. Bueno, orain zoazte, bertako bertsolariekin egongo zarete, Aitor? Norekin egongo zareten? Joni Kurutxet, Martin Goikotxea, Jesus Goñi, eta besteren bate, bai? Gracien Alfaro. Gracien Alfaro, hori da. Jesus Arriada ere bai. Aita, bai. Hori giztu bezautzen, Martin bera bai, Martin egon berria da hemen, bere alaba hemen bizi da orain, eta izan berri gera berarekin, eta Jesus Goñeta ezautzen ditut, entzutez bai, baina personalki ez oendik. Joni ere bai, Joni zentzen orain pare bat urte, 3 urte hemen. Eta guk ezagutzen genituen lehendik ez da, Sebastian, bereneiken bereiek antzen dutela, bereiekan bertsotan egiten dute edo nola daramate bertsolaritzaren kontuan? Oso ezberdin, elkarren gandik oso urrumizidia eta oso gutxi elkartzen dira. Aurrekoan azken hemen izan zanean Martin Goikutxeak esatezun, ez zakuatela aukeraik elkarrekin bertsotan egiteko. Egiten zuena, bere buruak ginen lan du, bertsotan, zaleko jardun, baino oso gutxi elkartzen ziala, herri batetik, biztalde batetik bestea dauzkoten distantziatik. Bakarka egiten dute horrekin. Bere buruari edo abesten, edo gai bajarrik, hola praktikatzen, ez? Bakarkako lana, hor beti. Hori da. Bai, azkena izan zienen, todo horre etorri izan orduan, eta Aitor Azurtza hemen Donostiarran boixen bizi dana. Are bai esan zian Martinekin aldian behin biltzen zela bera, baina gainontzean ez zuten olako aukera hondirik ez. Bai. San Franciscotik Martin goian bizida eta 100 kilometro pasa dauzka. Distantziak ezberdinak dira, eta hemen gu bezala akarrekin ez dira egoten zarrik. Eta gainera uste dut aurten egotekotan izan direla, hor Boizeko jaialdian, ze badakizu 2020an atzeratu zala, 2021an, eta aurten egiteko, eta aurten ere atzeratu da berriz, datorren urtera, eta gu ere joatekoak ginen, eta bertsolariak eran bertan. Eta bostea zaten atzeratu. Bai, ja uste dut, urte naturalera joango dela berriz ere, ez? 2020, 2025, baina horri bidera egin edo ez egin, eta horri egotekoatan zian bertsolariak ere uste dut. Kontua, omenduko dituztenak bertsolari euskaldun Amerikarra dira, lan handia egin dutelako bereiek ere kulturaren alde eta bertsogintzaren alde, eta zuek horre hongo zarete, Aitor? Bai, esperientzi bat izango da, nire kasuan bereiek ezautzea, Martinezek hain beste ez didolako ezautzen, bereien realidadea ere ezautzea, eta bersotan bereiekin egiteko aukera izatea, eta bereien publikoaren aurrean azken finez, bereien ingurua da, bereik kontrolatuko duten ingurua da, guk ez, baina, esperientzi politian ikuste. Aurrez Aitor egin duzu bertsotan beraietako norbaitekin? Ez, hitz egitea eta bai tokatu zait, egotea bai Martinekin batez ere,
baina bersotanin, todo razurtza, hau da pixkat hemen lehen esan dudana Donostiatik joandakoa, eta zerbait ari dena orain, bapatean ere, lehen idazien aditzen zena. Arekin, zerbait partekatu du, baina gutxi. Bestela, besteekin, omenduekin ez. Zuk, Sebastian, egin izan duzu bertxotan beraiekin? Bai, Martinekin bai, eta Kurutxotekin bai. Hemen izintzen estentzuri ikoteko gaina kasualidadez, azkeneko aldein behar zuen egun pare bat baino lehenago bazkari bat antolatu zen Urepelteko bankatore ginen, da falta, eta zerbait ondo ez egin da ospitala eman zuten. Azkenin agurtu gabe, bai, Iruñeko ospitaletik, untzan gero berriz. Aitor, orain ja benetan gogoz altzaudete joateko ilusio ere egingo du nola baita ezta? Bai, nik nire kasuan da inguruko hori esaten nien, ez da? Nik estatu batuetara joateagatik ez nokan aparteko ilusiorik, oporretan joateko moduan esaten dena, baina kasu honetan, bai, olako aukera bat izan da, bersotara joateko, hango jendea ezagutzeko, bertakoekin egoteko, bai, ilusioa egiten dit, bai. Ezagutzea pixkat, realidade hori askotan guretzat badalako mito txiki bat, ez da? Bertan egon gabe, entzundakotik irudikatzen dugu dena, baina, bai, baduka gogoa ikusteko benetan, bertatik bertara, eta bertako euskaldunak aparteko grina daukate, Bai. Bertatik joaten garenean oso ondo hartzen gaituzte, eta ez dakit, grina apartekoa daukate. Aietako hori batekin izan dut harremana, eta, oain deika eta bilide egunotan, eta ilusioz gaude, etortzeko, eta ikusten da, asko bizi dutela, ez da? Eta, pixkat hori beraiekin parteatu alizatea, ez da gauza bera, ez? Entzuten dezunetik, edo iruditan ikusten dezunetik, bertan egotera, orduan, aldortatik, pozik, bai. Oraindik ere etxean agian norbait izango da pentsatuko duena, baina benetan Amerikan badira Euskaldun Amerikar bertsolariak, bai, irudia ditugu hau etxe dira Euskaldunak Amerikarrak eta bertsolariak. Elkartasuna gauza polita, ainurrundik etorrita, gaur herrian bizi gera de, lehen mendian ardiak zainduta. Eskualdun gisa izanagatik, Amerikan sortu nintzela, baina nargatik beti maite dut, eskualduna naizela. Badakikik ez pilatuko, besterin ibezin ederri, usten badek ere beste batentzat, bater ez diak beldurri. Benetan polita da, ederra da beraiek horrela kantuan ikustea. Eta zuei ilusio egiten dizue bertara joateak, baina beraiei ere ilusio egingo die zuek bertara joatea, ez da, Sebastian? Ondo hartuak izaten zaretean. Bai, esperantza hori daukau, eta lehendik harremana daukolako, gaina, ondik ene motibo gehiago, beak lehendizekoaten asmoa, zer bi urte atzeratu da, eta orain eren Aitorrek esan duen bezala, deika da beta, noiz atozte eta bat horreuna, eta zaila egongo geha, eta gaina jire bat antolatu digute, San Francisco bakarrik ez goaz. Azken baten Kalifornia gehiena ikusi behar dugu. Zeren San Francisco uste dauzkola 200, gero Txinoa, handik Las Vegasea, bekez filia eta beste herri bat. Los Angelesea, eta Orange Countyare bai. Zenbat bertso saio egin behar dituzu orduan, Aitor? Eskatu ala. Zeur asko bat izangoa, azte betekoa. Balarri. Bai, Sebastian, kontuz, Las Vegasen eta kontuz, jaseiten zuen, Sebastian, handik. Las Vegasen da, ez da horre gauza honik, Han gainera plazaz-plaza ibiltzeko hegazkin hartu beharko da gutxi, ez, Aitor? Bai, daukaguna da, bertako kontaktu bat, Maik Bidartek kasu indigu, berakin egon ginen hemen, etorri zen, eta berak antolatu gero pixkat tur hori, orduan berak arduratu da, hegaldiak hartzeaz, eta batea beste nola joan behar dugu nola. Horrengo pixkat San Franciscoako saioa pasa ezkero, berari esku eman, eta gara matzala. Eta hango ikuslea, Sebastian, Euskaldunak izango dira? Bai, ikusleak ez da egit, entzula betzela beharko. Ez da laferrik entzungo dugu zandakoa. Baina, badira, zaun batzuk emendik hondokoan, apar batzuk eta iparraldeko batzuk eta badia, zautza itxugunak anbizidenak, eta seguru asko azalduko dinak, momenaldi ikitaldi urtara. Baina ikusteko gogore badaukat. Gainera, Xabi Paiarekin zuazte, pentsatzen dugu Aitor, horrelakoetan babesa handia izango dela, momentuari dagokionean mintzat, zuen hitzak itzultzeko gai den pertsona bat ondoan izatea, ez da? Bai, lehen esan duen ezela, bertan ere bertako kontaktuarekin ibiliko gara, Maik kasu honetan mundu handiko gizona da, eta berarekin ezen nuke arazorik izango, ez da? Baina era berean,
euskera menderatzen ez duenik baldin bada gure bertsoa jarraitu ahal izateko, ba, Xabiren lana oso garrantzitsu izango da. Momentuan itzuli ahal izatea eta inork gaitasunik baldin badu bera du gainera. Beraz, horrek asko erreztuko digu nik uste dut, ez hainbeste ibilera, baina bai saioan jendeakin konexioa. Eta zu bertsoa bota eta momentuan berak itzultzen du. Bai, hori zenbait saiotan ia egiten da, hemen ere, atzerritarrak eta etortzen direnean, aldiunean, pantalla batera, ez? Xabik egin izan du gainera, forma eta errimata dena eman da. Hori, galdetzen Juan, forma eta errimata dena, beti ez da erresa, baina... Hori da meritu hori. Bai, gu adiz, Andaluzian izan ginen duela urte batzuk, 2016an edo, saio bat egiten, eta orduan Olaz Mitxelen etorri zen itzultzaile bezala, eta berak egiten zuen, hori, pantalla batera, baina ez formarik, bakarrik edukia. Mesua doan alako. Bai, ze azken finean, konturatu ginen, bertako jendeak entzumen nutxatik forma eta errimata harrapatzen zituela, neurri eta errima harrapatzen zituen, orduan, falta diziena, itzuli egiten zitzen. Beste guztia jasotzeko gaizen, gu beste hizkuntzetan forma jaso dezakegun bezala azken finean. Horrek arriskua dauka. Bai. Euskaz ez dakin antzako, agian bertsoa hobetuta entzuko dut. Zabipaia piltotik pasata, hobetuta igual. Bueno, ondo, txalo Xabiri joko diote. Bai, bai.